Zenbat kaos, zenbat lau, taletan zugalde, zaitazu zer beren, nola dau? Egunero krotasunaren irudia, obilatzen zaitu gaur, hamar urteko hau, zaunkaka datoz, deirun munipaltza, hau bat ikartzen, fenomenos, beti zuen alde, eskutik elduta daude, raptarrek alde. Beti berdin, jala ere ezberdin, goitik beratak, gora beti, hainbat kultura batutak barruan, erreke erreari emateko gutxa, ametsak lortzeko kompromesua.